Arrasateko bibliotekan zerbitzu barri bat jarri dugu martxan, biblioteka etxera izenekoa. Zerbitzua da 80 urtetik gorakoentzako edo mugikortasun arazoak dituzten herritarrendako. Zertan datza? Bibliotekako liburuak, pelikulak, diskuek eta aldizkarixek etxeraino eramango ditugu eta gero baita jasobe. Gauza bakarra egin behar dabe, zerbitzua berabili gure dabienek. Telefonoz deitu. Beste dana, gure esku. Ba, ez aidazu, aber, ze novela klase guztetan jatzu? Ba, estilua, ero, generoa, ero, bale? Historikoa? Bale, eder. Euskeraz, ero gazteleraz guruzu? Bale, oso ondo. Bale, horretaz aparte, bebai mailegatzen doguz, pelikulak, bai? Bai, klasikoak kolakoak asko daukaguz. Batrema guztetan jatzu? Sofia Loren? Bale, ba horrena beba daukagu, erongo txugu. Eta gero aldizkari zabe daukaguz, eruteko. Danetik apurua da zukaldaritza, kirola, osasuna, historia, bidai aldizkariak, eta holako gauzak. Bueno, ba, eguazten nien pasauko ga, eta bezperan deituko txugu ordua zehazteko. Bale? Venga, ba, ezkerrik asko, bai, agur. 80 urte baino gehiago edo mugikortasun arazoren bat baldin badauketzu, zerbitzu hau erabili zeinke. Eta goera horretan dauen baten bat ezautzen baduzu, pasa informazioa.